Gabon deizuela guztioi, gaurkoan ere temperatura kiskalgarria, kiskaltzeko moduko giroa dugu eta horri aurre egiteko modu bat ala beste batzuk gerizpera jotzen dute eta beste batzuk erreka aldera hondartzaren alternatiba gisa. Ikusi besterik ez, Ereñozu aldeko irudi ederra hauek. Urumea ibaiaren bidearen edertasuna da hori. Paraje ikusgarriak bai, errekamariren ingurunea dirudila ere esan genezake. Errekamari baina, Euskal Herriko azken lamia izan ote zen benetan, tira, lamia gehiago izateko ere, ez dago ez baldintzarik egunotan, Ereñozun eta herritarrek halaxe salatu nahi izan dute gainera. Eta sare sozialen garaiotan, mezu ere igorri nahi izan dute, errekaz gozatu bai, uda garaian, uda sasoian bertako parajetaz gozatu bai, baina tira, bakoitzak hondakinak txukun bildu eta atzera eraman ditzala favorez. Tira, hau izan da sare sozialetan gaur alde batetik bestera ikusi ahal izan dugun mezua, ez da izango ordea Ereñozukoa salbuespena, tira, uda sasoi honetan esan dizuegu temperaturak altuak ditugula benetan eta bakoitzak aldoen bezala egiten diola aurre. Gaur esate baterako Iruñean 41 gradutara heldu gara. Tira, eguneko gaiak biltzeko uneare heldu zaigu, 11 telebistako albistegi nagusia duzu hau, ekainak 21 ditu, hasteko eta behin lerroburuak. Eusko Legebiltzarrera Gasteizakoa hasteko eta behin alde bakarreko burujabetza prozesu abiatzeko eskatu baitute ELA eta LAB sindikatuek. Bi idazkari nagusiak izan dira bertan Adolfo Muñoz eta Garbine Aramburu agortutzat jo dute beste behin ere Gernikako estatutua eta estatus politiko berria beharrezkoa dela nabarmendu dute eta gaur egun baldintza politikorik ez dagoela Espainiako estatuarekin aldebiko harremana izateko, horregatik alde bakarreko burutzaiegabetza prozesua aurrera ateratzeko deia egin dute gaur ELA eta LAB sindikatuek. Nafarroa bestalde, polizien legaren aurka ekin diote sindikatuen gehiengo zabalaren ordezkariek eta aurkeztutakoaren arabera 3.600 sinadura bildu dituzte honezkero lege aurre proiektuarekin ados ez daudela adierazteko. Eta Nafarroan segituz, Justizia Auzitegiak atzera bota du sustrai erakuntzak aroztegia proiektuaren inguruan aurkeztutako helegitea, Bastanen, Lekarozen 228 etxebizitza, golf zelaia eta 4 izarretako hotela egitea gertuago da beraz, une honetan, helegitea atzera bota eta gero, gogora dezagun, hainbat auzi zabalik daudela, salaketa hori aurkeztu zuten udal ordezkarien aurka besteak beste. Eta auzitegietan, ekainaren 28 eta 29 bitartean, Lier Aretxabal eta Bilbotarra Madrilgo Entzutegi Nazionalen epaituko dutela eta herritarrek auzokideek ekimenak abian jarri dituzte, ekainaren 12 eta 13an zen ezarria, hasiera bateko data, tira, atzeratu egin dute, baina hilabete bukaeran izango da auzi hori, berau salatzeko, Lier auzoan eta Libre Dinamikak gaur bertan prentsaurrekoa eman du Bilbon. Eta Donostian berriz, Kaiko Karmengo jaiak arriskuan daudela ohartarazi dute antolatzaileek Eusko Jaurlaritzaren eskuduntza da Kaiko edo Portuko eremu guzti hori eta jai batzordeak ohartarazi duenez, baldintza beteezinak ezarri dizkiete jaiak aurrera ateratzeko eta eremu hori erabili ahal izateko. Jai batzordetik jakinarazi dute euren eskuetan dagoen guztia egingo dutela, ez eta hauek ez desagerrarazteko eta salaketa zuzena egin dute Jaurlaritza egoeraren erantzule eginez. Eta Bilbon bestalde, datorren ostegunetik aurrera, Bilbao Pride ospatuko da, gogora ezagun, gay, lesbiana eta transexualen nazioarteko aldarrikapen egunaren arira, hainbat izango direla, Euskal Herri osoan zehar egingo diren ekitaldiak, tira,
Bilbon egingo denaren aurkezpena gaur Bizkaiko hiriburuan eta gu geu ere bertan izan gara. Zientzia kontuak ere hizpide hartuko ditugu, izan ere neurozientzietan emandako urratsak gaur aurkeztu nahi izan baititu Euskal Herriko Unibertsitateak Jaurlaritzaren babesarekin. Eta Donostian bestalde, izango da bestelakorik, Fermin Muguruzak jasoko baitu aurtengo adarra saria eta kontzertua eskaintzen dute gainera ordu honetan Vitoria Eugeniako oholtza gainean, Mikaela Salmenta Big Banderekin Donostiako Vitoria Eugenia antzokien esan da bezala, eta tira, sorpresarik ere ez da falta izango urte guzti hauetan alboan musika munduan estuki berarekin bat aritutakoak, musikari ezagunak izango baitira, esan da bezala Donostiako Vitoria Eugenian. Eta bestelako doinu batzui helduko diogu baita ere, aita Donostiaren andante Doloroso pieza ez ezaguna berreskuratu baitute, Josu Okinena, musikari eta ikerlariak berreskuratu du, piezaren eskuizkribu originala editatutako partitura eta pianorako obraren bideo ere aurkeztu dute, eta ikusi eta entzun besterik ez duzue. Gabon deizuela guztioi, atarian aipatu dizuegun bezalaxe, bere garaian estatutua agortuta zegoela esan bezalaxe, hala berretsi dute, ELA eta LAB sindikatuek. Idazkari nagusiak urren izan dira gaur Eusko Legebiltzarreko autogobernurako batzordean. Bertan, Adolfo Muñozek eta Garbine Aranburuk jakinarazi nahi izan dute eta nabarmendu une honetan Espainian nahikoa baldintzarik ez dagoela aldebiko harremana garatzeko, aldiz alde bakarreko bidea urratzeko garaia dela uste dute Euskal Sindikatuen gehiengoaren ordezkariek. Esan da bezala gaur autogobernuaren ponentzia aztertzeko batzordearen bilkura eguna izan da. Bertan izan dira Legebiltzarreko talde politiko guztietako ordezkariak iraila arte tarte izango dute ponentzia honekin zer gertatuko ote den eztabaidan segitzeko. Tira gaur ELA eta LAB sindikatuak izan dira bertan eta estatus politiko berriaren inguruko ikuspuntua azaldu dute batzordearen aurrean. Agortutzat eman baitute Gernikako estatutua eta estatus politiko berria beharrezkoa dela nabarmendu dute. Biek ala biek bat egin dute, bai Muñozek baita Aranburuk ere egungo egoeraren diagnostikoa egiterakoan, gaur egun nahikoa baldintza politikorik ez dagoela esan dute Espainiako estatuarekin aldebiko harremana izateko, honen bestez alde bakarreko burujabetza prozesuaren alde egiteko unea dela jakinarazi dute. Hori beraz Gasteizko Legebiltzarrean gaur goizean gertatu dena, azken asteotan baina izan da bestelako polemikarik, besteak beste RGIarekin edota oinarrizko soldataren inguruan. Zentzu horretan, gaur Jaurlaritzako ekonomia sailburuak Azpiazuk berak esan du RGIa ez dela nahikoa biziraun ahal izateko eta nahikoa ez dela bizimodu arrunt bat aurrera eramateko. Ez dela nahikoa baldintza ekonomikorik, besteak beste, Jaurlaritzaren ordezkariek azken asteotan esandakoen harira sortutako polemika nolabait itzali nahian esandakoak. Kontutan hartu behar da lehen eta behin, RGI ez dela soldata bat, laguntza bat baizik. 600 eta 400 eurokoa da, ez? Eta horreri gehitu behartzako beste 400 eta 410 milioi, 400 eta 410 euro etxe bizitza laguntza emoten dana, ez? Milaka baitira, une honetan halako laguntzen mende bizi diren herritarrak eta nahikoa laguntzarik ez dela. Aitortu du gaur sailburuak, hau dela ez dela soldata bat, nolabait bizirauteko laguntza bat dela. Ez da astekoa, azken asteotan polemika handia izan dela, soldata hori edo laguntza hori nahikoa dela esan baitute Jaurlaritzako zenbait ordezkarik. Horri buruz bakarrik ez, bestelako gaiak ere izan ditu, Pedro Azpiazu, ekonomia sailburuak, eta besteak beste, politika gintzan gertatzen ari diren ustelkeria auziez ere hitz batzuk izan ditu. Badakidu, korrupzio asko egon dela,
eta, bueno, salata asko ondola politikoan inguruan, ez? Eta hori egia da. Baina nik esango nuke hori hemen Euskadin ez dela izan holan, eta nik ez euten dozen politikoak direla politiko sendoak, politiko zuzenak, lana egiten dutenak, eta nik uste dut, bueno, dirua irabazten duena, nik uste dut gehienak merezi zituela. Hala eta guztiz ere etzaio polemikarik falta Jaurlaritzari, hezkuntza sailari zuzenean kritika eginez, gaur La Milagrosa ikastetxeko ikasle, irakasle eta gurasoek berriz ere aldarrikapena egin baitute. Hezkuntza sailari egotzi diote, alternatibarik ez dietela utzi eta ikastetxea itxi beste aukerarik ez dela izango. Ondorioz, oraindik ere 40 ikasle matrikulatu gabe daudela eta datorren ikasturteari begira euren etorkizuna jokoan egon daitekela ohartarazi dute eta kritika zuzena aterabiderik eman ez dietelako. Ez dugu lortu titulartasun bat jarraitzeko, ate guztiak itxi dizkigute, Eusko Jaurlaritzak ez digu beste aukera bat proposatu, ez digu beste irtenbide bat bilatu, eta ikusten duguna da, dakaguna da, eskola itxiko dela. Ikasleak printzipioz badoaz beste ikastetxe batzuetara, badakago ondino Eusko Jaurlaritzaren datuak dira, pasaden asteak ondino bazeudela 40 bat ikasle matrikulatu gabe, ez dakigu zer gertatuko den, guk eskatu dugu beraien datuak izatea, seguk ez dakagu modurik sartzeko nortzuk dauden matrikulatuta eta nortzuk bai, orduan jakitea nortzuk diren matrikulatutaz daudenak, bide hori ere errazteko. Badaude beste kasu batzutan ez dutela matrikula izan, ikasle asko joan behar izan dira Barakaldotik, familia batzuk dituzte seme-aladak banatuta ikastetxe batean, igual dorretan bizi den bat proposatu zuten Rontegira joatea, eta zelan da posible joateara, ez dakit, bi seme-alaba bat dituzte eta bata eskola batean eta beste bat Rontegi, eta gero badakagu langileen egoera bada ere nahiko larria badakagu. 39 langile, batzuk irakasleak gara, beste batzuk ez dira irakasleak, eta irakasle garen artean, batzuk gaude zerrendetan, baina beste batzuk ez. Eta gero pasekoak, administrazio eta garbitzaileak eta horiek badoa zuzen kalera. Orduan guk eskatu dugu, langile guztiak printzipioz ikerrestau eskolari eta karitate alabei berriro birkokatzea, beraien zentroetan, ondino ez dugu jaso erantzuna, eta ez dugu uste holan izango denik, eta bai eskatu dugu ere Eusko Jaurlaritzan, zerrendetan sartzea, zerrendetan ez dagoen jendea sartzea, badago hemen jende asko bizitza osoan lanean egon dana, eta orain, Barakaldoko egoera ikusita, langabezira doaz, jende gehiago. Gure pankartan jartzen du mentirosos eskola itxi duzue, eta guretzat hori da geratzen dana. Azkenean batak esan digula gauza bat, beste batek beste bat, eta ez dela egon borondate politikoa, gaur egun boterean dauden politikarien artean, hezkuntza proiektu hau aurrera eramateko. Nafarroan bestalde, polizia lege berriaren arira sinadura bilketa egin dute, ezadostasuna adierazteko. Ezin digutena da planteatu zenbait aldaketa gure lan baldintzetan, edo foruzaingoaren lan baldintzetan, gurekin sektorialean edo mahai orokorrean adostu gabe ezer. Egun Nafarroako gobernua APF eta SPF sindikatuekin biltzen ari da. Gainontzekoek ez dute negoziazioetan parte hartzeko asmorik. Fernandezek aipatu du garaian onartu zuten 2015 legea negoziatzeko prest leudekela, lege horrek polizien alde egiten duelako. Fernandezek dioenez hobekuntzak badaude, baina oso sektore txiki bati eragiten diote, polizia buruei hain zuzen. Aipatu du lan orduak igo baino lanpostuak sortu behar direla. Benetan, foruzain gehiago behar baldin badira, ope baten bidez lortu behar ditugula. Orduan, langile gehiago egotea, baino ez lan baldintzak okertuz lortu ordu gehiago. Hori da guk ez duguna onartuko. Orain planteatzen dutenak, bai, egia da planteatzen dutela 10% bat inguruko igoera soldatetan, baina zeren truke? Baldintzak okertzearen truke. Da hortan gu ezkara egongo inoiz.
Eta Nafarroan segituz, Arostegiaren proiektua dugu izpide beste behin ere, izan ere, azken helegiteak ere atzera bota dituzte, badirudi beraz, Lekarozen aurreikusitako egitasmo urbanistikoak aurrera egingo duela momentuz, ez da aztekoa, auzi honetan, bestelako auziak ere zabalduak izan direla, besteak beste, proiektuaren aurka egin zuten udal ordezkarien aurka ere. Arostegia proiektuak aurrera segitzen du auzitegiak enpresaren alde egin ondotik. Epaitegietatik iritsi zaio bulkada berria Arostegiaren proiektuari. Auzia zurrunbiloaren begian egonda azkeneko hilabetetan, hirigintza proiektuak baztanen eragindako polemika bizia zarago, Nafarroako gobernua babesten duten 4 indar politikoen artean ere, eztabaida eta desadostasun sakonak eragin dituelako. Orain, egitasmoaren sustatzaileen aldea azaldu da Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiko administrazioarekiko auzietako aretoa, Sustrai Erakuntza Fundazioak aurkeztutako helegitea atzera botata. Lekarozen 300 biztanleko herrian, 228 etxebizitza, 128 logelako 4 izarreko hotel bat eta golf zelai bat eraikitzeko hirigintza proiektua, udalerriz gaindiko eragina duen plan gisa tramitatu izana, auzitan jarri zuen Sustrai Erakuntza Fundazioak. Epailearen ustez ordea, planaren edukia irakurri bertzerik ez omen dago, egitasmoa behar bezala justifikatua dagoela ondorioztatzeko. Hala, enpresa eraikitzailearen ikuspuntua bere eginez, Arostegia proiektuak Nafarroa osoan turismoaren sustapen politikak garatzeko balioko duela azaldu du epaileak. Orain, atzera botatako helegitean, Nafarroako gobernuak 2008an eta 2014an argitaratutako 2 txostenen artean kontraesanak daudela argudiatu zuen Sustrai Erakuntzak. 2008koan proiektua udalez gaindiko plan gisa tramitatzeko motiborik ez zuen ikusi gobernuak. Handik 6 urtera berriz aurkeztutako proiektua berdintsua izan arren, tramitazio mota hori baimendu egin zuela salatu du fundazioak. Sustrai Erakuntzaren erranetan egiazko eta alderdikeriarik gabeko informazioa jasotzeko eskubidea urratu zuen enpresak, proiektuaren aldeko erakundeak lehenetsita. Arostegia eta Gero Zer plataformako bidez jakinarazi du bertzalde, inposizioa dela Arostegiaren proiektuarekin egin nahi dutena. Udalez gaindiko plana onartu zenean ez omen zen inolako prozesu parte hartzailerik izan. Gai horren inguruan egin diren prozesu parte hartzaile bakarrak 2009 urtean Lekarozen egindako herri galdeketa eta 2016 urtean Baztan osoan egindako herri galdeketa dire plataformaren ustez. Lehenbizikoan 67 lurren birkalifikazioaren kontra agertu zen eta bigarrenean berriz 180 baino gehiago agertu zen proiektuaren kontra. Auzitegiak ordea, enpresaren alde egin du eta hortaz, proiektuak aintzinera segitzen du. Eta auzitegietatik bestalde, ekainaren amaieran laster egingo den epaiketa baten arira, Bilbon gaur agerraldia egin dute, auzokide batekin elkartasunez, izan ere, ekainaren 28 eta 29 epaituko dute Lier Aretxabaleta gazte bilbotarra. Lier Aretxabaleta 2007ko uztailan atxilotu zuen Frantziako poliziak. Iker Beristainekin batera, Parisetik gertu pisu batetik bestera etarekin lotura zuen materiala garraiatzen ari zirela. Terrorismo delituak eta dokumentuen faltsutzea egotzita, Aretxabaletak 6 urteko espetxe zigorra bete zuen Frantziar eta Espainiar kartzeletan. Bresnes, Soto del Real eta Okainako espetxetatik igaro ostean, 2013an aske geratu zen, 10.000 euroko fidantza ordainduta. Lier Aretxabaleta ekainaren 28 eta 29 bitartean epaituko dute Madrilgo Audientzia Nazionalean. Fiskaltzak 40 urteko espetxe zigorra eskatzen du berarentzat. Aritz Petralanda, Lier auzoan eta Libre Dinamikako kideak epaiketa gatazkaren konponbidean aurrera pausoak emateko beste traba bat dela salatu du, eta Espainiar estatuaren errepresio estrategiaren baitan kokatu du epaiketa. Euskaltzen arteak aurrera egiteko urratsak ematen dituen bitartean, estatuen salbuespen politikak bere horretan jarraitzen du, eta epaketa hau horren adierazle garbia da. Estatu espainolak garaile garaitu eskema bukatu nahi du gatazkaren konponbidean. Bake eta normalizazio politikoaren helburuen aurrean aintzinako gerra eskemak gaindenduz, eta gatazkaren konponbidean aurrean pausoak emateko haien borondatea eza azaleratzen. Eta Donostian bestalde, oraingo honetan ere kritika Jaurlaritzari
Karmengo jaiekin zer gertatuko ote den galdezka. Izan ere, Karmengo jaietako antolaketa batzordeak, jai batzordeak, ohartarazi egin du Jaurlaritzak ez dizkela behar berrezko baimenak eman eta gaur-gaurkoz zailtasunak handiak dituztela, laster uztailean egingo diren Karmengo festa horiek aurrera ateratzeko. Donostiako Kaiko Karmengo jaiak arriskuan daude. Jai batzordeak ohartarazi duenez, baldintza bete ezinak ezarri dizkiete aurtengo jaietan Kaiko eremua erabili ahal izateko. Gogoan izan behar da Eusko Jaurlaritzarena dela Kaiko eremuaren eskuduntza. Jai batzordetik salatu dute jaietan kaia erabili ahal izateko baldintza bete ezinak ezarri dituela gobernuak eta dirutza eskatu duela. Egoera horren aurrean Donostiako udalaren jarrera ere salatu dute batzordetik, ez omen baitu jaiak babesteko neurririk hartu. Donostiako Karmengo jaiak 2004an berreskuratu zituzten hainbat auzotarren ekimenez. Geroztik, 12 urtez jai herrikoiak, parte hartzaileak eta parekideak antolatu dituzte. Jende guztiari eskainitako programa oparo dun jaiak. Batzordetik gogorarazi dute kaian ia astero jaialdiak, kirolprobak eta askotariko erakustaldiak antolatzen direla, eta erabat zentzugabe eta onartezintzat jo dute auzokideen ekimenez egindako festei oztopoak jartzea. Festak egiten jarraitzeko lanean jarraituko dutela adierazi dute, eta Eusko Jaurlaritzak jarritako oztopoak salatzeko jarduerak egingo dituztela iragarri dute. Esaterako ostiralean arratsaldeko 5etan batzar irekia egingo dute eta ondoren auzoko argazki erraldoia aterako dute kaian. Jaiak babesteko eta hauen aldeko jardueretan parte hartzeko deia egin du Karmengo jaien batzordeak. Zientziari egingo dugu tartea segidan, izan ere neurozientziaren arloak aurrera segitzen du, eta 4.0 garaiotan zientzia eta industria eskutik estu lotuta dijoaz. Gaur, Euskal Herriko Unibertsitateak eta Jaurlaritzak berak eman dituzte, esparru honetan, Euskal Herrian ematen ari diren urratsen bere. Neurozientzietarako egun berezia da gaurkoa. Izan ere, Atxukarro Back Center for Neuroscienceek instalazio berriak inauguratu ditu Leioan, EHUko kampusean. Inaugurazio ekitaldian, hainbat pertsona bertaratu dira, horien artean, Kristina Uriarte hezkuntza sailburua, Carlos Matute Atxukarro Zentroko zientzia zuzendaria, Nekane Balluerka EHUko errektorea eta Mare Carmen Urbieta Leioako alkatea. Burmuinaren ezagutzan aurrera pausuak ematea ezinbestekoa da. Horregatik Atxukarron aurrera eramango den ikerketa oso importantea izango da. Zelulak glilialen ikerketa arduratzen da Atxukarro. Neuronen lana zelulak glilialei esker egiten da. Hauek nerbiounaren zelulak dira eta bizitzeko euskarri dira neuronentzat, hornituz eta horren ingurunea babestuz. Nerbiosistema funtzionamendua erregulatzea arduratzen dira. Ikerguneak Nikolas Atxukarro medikoaren izen hartu du, bada bere ekarpenak neurozientzian aurrera pausu handiak eman zituen. Ongi etorriak eta mila esker, bihotxet, gurekin gaur hemen egoteko egin duzuen ahal eginagatik. Bai Urkulluk bai Matutek adierazi dutenez, neurozientzien alorrean Atxukarro erreferentea izatea dute helburu. Horretarako, instituzioen arteko lana ezinbestekoa izan da. Baita Bizkaiko Parke Zientifikoa eta Teknologikoko langileena ere. Atxukarro proiektua finkatu da eta egoitza berri honen bidez etorkizun sendoa irekitzen du bikaintasun ikerketa zentroenentzat. Parke Zientifiko hau duela urte bat ireki genuen eta gaur adierazten dugu bizirik dirauela. Gune hau unibertsitatearen eta gobernuaren arteko lankidetzaren adibide on bat da. Lankidetza horrek unibertsitatetik datozen giza baliabideen eta diru baliabideen erabilera bateratzeko eta hobetzeko aukera ematen digu. Euskal Herriko Unibertsitateak eta Eusko Jaurlaritzak helburu bera dute, gizarte oparoago eta jantziago bat lortzea. Inolako zalantzarik ez dut, helburuak elkartuta bidaia batera egingo dugu. Eta bidaia horren mugarrietako bat ikergune hau da. Bidaia honetan indar guztiak jarriko dituzte inplikatutako agente guztiek. Erronka zientifikoaren aldeginez beti ere. Matutek adierazi bezala, Zientzia a remedium,
ezagutu sendatzeko. Eta zientzia kontuak izpide hartuta, goazen Eibar aldera, izan ere Guinness errekorra egiteko asmotan dira, bai ekimenaren eskutik. Eibartarrok Guinnessa lortuko dugu, bai! Ekainaren 22an danok untzagara. 2005 pertsona baino gehiago apuntatu dira jada ekainaren 22an ostegunean Eibarren egingo den Guinness erronkara. Eibarreko bai plataformak bultzatuta, ostegun honetan Untzaga plazan elkartearen irudia den lorearen mosaiko bat osatuko dute, euskararen alde guztira 2005 lagun baino gehiagoren laguntzarekin. Eibarreko pertsona ezagun, herritar elkarte eta bestelako taldek bat egin dute ekimenarekin, herri bizi euskaldun eta parte hartzaile baten bizi direla aldarrikatuz. 6etan hasiko da ekitaldia Eibarko auzo ezberdinetatik kalekira ezberdinak hasiz Untzaga plazara bidean. Ondoren, behin mosaikoan parte hartuko duten pertsona guztia bilduta, mosaikoari emango zaio hasiera eta 9etatik aurrera txantxa-zelaia, erromeria eta jaia izango dira, bai euskararen aldeko plataforma honen sorrera ospatzeko. Bagu bagoiaz! Eta Bilbora goaz segidan, izan ere ekainaren 28 da LGTB kolektiboaren aldarrikapen eguna, aldarrikapen egun horren atarian baina Euskal Herrian hainbat eta hainbat dira antolatutako ekimenak. Bilbon esate baterako, Bilbao Pride da asteko laster batean, ostegunan hasita, igandera bitarte egitaragua zabala izango da. Halaxe aurkeztu dute gaur bertan. Ekainaren 22tik 25era Bilbao Bizkaia Prideren 3. edizioa ospatuko da. LGBT kolektiboaren eskubideen aldeko jardunaldi ludiko eta kulturala. Alde Zaharrean, San Frantziskon, Zabalan eta beste zenbait gunetan hainbat ekintza antolatu dituzte. Hainbat ekimen burutuko dira, izango dira kirolaren ingurukoak, LGBT eskubideen aldeko ekitaldi publikoak, izango dugu bebai Ur Parade, hau da egiten dugun desfilea, itxasadarratik egiten dugun desfile LGBT eta aniztasunaren alde, itxasontzietan, gutxienez 15 itxasontzi izango dira desfilean, badugu zinema, badugu artea eta badugu eszenatokia. Horrelako ekimenak antolatzen jarraitzaren garrantziaz ere mintzatu dira. Bada garrantzitsua hasteko homofobia oraindik ez dela bukatu, LGBT pertsonen eskubideak oraindik ere bermatu behar direlako, eta hortik abiatuta ikusi dugu adibidez Orlandoko atentatua nola LGBTren aurkako atentatu bat izan zena, eta horregatik kalean egotea oso baliagarria eta oso importantea da, bizibilizazioa da gakoa. Aurrera begira, beste zenbait ekitaldietan ere parte hartzeko asmoa azaldu dute. 2019an burutuko da New Yorken bere World Pridea eta bertan ospatuko dira 50 urte LGBT mugimendua hasi zenetik. Stonewall gertaerak izan ziren New Yorken eta New Yorkeko Pridek nolabaiteko omenaldia egingo dio gertaera horri, eta horretan Bilbao Pride izango da lanean oso World Pride potente izateko 2019. Hori Bilbon eta Donostian, ordu honetan bertan, musika beltzak lagunduta, Fermin Muguruzak lagun asko izango ditu, arekin batera, Victoria Eugeniako oholtza gainean, izan ere gaur, adarra saria jasoko du Muguruzak, eta tira, urte guztiotan egindako lan hori, modu baterala bestera, birformulatuta ekarreko dio publiko zabalari. Bi aldeek hala adostuta Fermin Muguruzak 54 urte betetzen zituen egunean iragarri zuen Donostiako udalak aurtengo adarra saria Irungo musikariari emango ziola. 2014an sortu zuten adarra saria euskal musikan nabarmendutako sortzaileen ibilbideari aitortza egiteko. Mikel Aboa omendu zuten lehen urtean eta hurrengo aldietan Ruper Ordorikak eta Benito Lertxundik jaso zuten.
Muguruzaren ustez bizirik zela laboari eskerrona adierazi ez izanaren lotsa gainditzeko sortu zuten adarra saria. Berak zenbait jenderi hil baino lehenago egin behar zaiola aitortza uste du eta Ordorika eta Lertxundi izanik beste saridunak baiezkoa ematea erabaki zuen. Haien urrengo kate begikoa sentitzen baita. Argia eta iluna. Saria jasotzeaz gain Victoria Eugenia Antzokian kontzertua eskainiko du Muguruzak Mikaela Txalmeta Big Band proiektuko lagunekin. Martxoaren hasieran Bartzelonara joan zen musikaria 3 hilabete eta erdiko egonaldia egiteko. Handitu lokalak, Taller de Musics goi mailako musika eskolak eta hango ikasleekin sortu du Big Banda. Hogei musikari bildu ditu eta hoietatik 18 emakumezkoak dira. Horren aritik, Big Bandari, Mikaela Txalmetaren izena jarri diote 20. mende hasierako kooperatibista eta feminista katalanaren omenez. 18 kantuz osatutako errepertorioa moldatu dute Big Band formatura, Kortaturen, Negu Gorriaken eta Muguruzaren bakarkako diskuetako abestiak dira gehienak, baina badira bertsioak ere tartean. Pieza bikaina, Nekane Zinkunegi lankideak gaur ekarri diguna. Tira, eta bukatzaldera, adarra saritik, bestelako musika edo garai batera salto egingo dugu, baina Donostiatik mugitu gabe izan ere, Aita Donostiaren pieza ez ezagun bat berreskuratu egin dute musikeneko ikerlariek. Aita Donostia konpositoreak 1954an hil baino 2 urte lehenago egindako azken lan ezezagunaren aurkikuntza, grabaketa eta zabalpena egin du Josu Okinena musikari eta ikerlariak. Euskal Ondarearentzat aurkikuntza handi eta garrantzitsutzat jo du ikerketa hori Denis Itxaso Gipuzkoako kultura diputatuak. Eskuizkribu originaletan oinarriturik, 1940 eta 1960 hamarkadetako sekula argitaratu gabeko konpositoreen eta 18. mendeko euskal klabezinisten obrak berreskuratu duten balioa eman eta ezagutzera ematea da helburuetako bat. Aita Donostia maila artistiko gorenean zegoenean egindako lana omen da. 40, 50 eta 60 hamarkadetan euskal konpositoreak gure folkloreko abestiak harmonizatzen ari ziren bitartean, Aita Donostia harago joan eta impresionismoan sartzen hasi zelako. Besteak beste, Mogiz Rabelen tradizioaren bidetik. Okineraren iritziz, lan abanguardista, kalitate itzelekoa eta nazioarte mailan garrantzitsua. Que estoy convencido que va a trascender al repertorio internacional de todos los tiempos. Miren Azkarate Donostiako udaleko kultura zinegotziak bat egin du Okinenarekin eta nabarmendu du udalak bere egiten duela Aita Donostiaren eta beste hainbaten ondarea berreskuratu eta hedatzeko funtzioa. Donostiako udalak beti sustatu du Aita Donostiaren oroimenez eta Aita Donostiaren lana eta beste hainbat musikariren lana ezagutarazteko aste hori. Eta orduan esaten nuen gure egitekoa bazala donostiarra zan musikari baten ondare hori zabaltzea. Pascual Aldabe, Tomas Garbizu eta Jose Antonio Lonbideren abesti ezezagunen berri ere eman du Okinenak. Aldaberena argitaratu gabea da eta haren familiaren eskutik jaso du. Lonbide klabezinistarena 18. mendeko sonata bat da Santiago de Txileko etxe batean topatutakoa. Garbizurena berriz 40. hamarkadako dantza da. Lan horiek Aita Donostiarena eta beste 20 kantarekin batera CD formatuan argitaratuko dituzte aurten Lakuako Gobernuko kultura eta hizkuntza politika sailak lagunduta. Album zinez bakarra eta berritzailea duguna. Xuxurlak izango du izenburu eta 2017ko maiatzean argitaratu du Sony Klasikalekin. Andante Doloroso, klabezin doinuokin. Esango dizugu gaurkoz agur, tira, badakizue egunero hemen gaituzula, guran gaur albistegi zerbitzuen bidez, baina bestelakoan ere, 11 nahieran segitzeko aukera duzula, 11.eusen bidez, tira, zer esanik ez, sare sozialetan hortxe izango gaituzuela 24 orduz. Eskerrik asko beste behin ere, hor bestelan izateagatik, gabon pasa.